Kaixo, ongi etorri Teknopolisen 27. denboraldira. Pentsatuko duzue dronearekin jolasean ari naizela eta bai, egia da, baina aspaldi utzi zioten gailu hauek jostailu izateari. Gaurko saioan gailu eta sistema telegidatuak izango ditugu hizpide, nola funtzionatzen duten eta zertarako erabiltzen diren. Izan ere, geroz eta gehiago erabiltzen dira. Gizakia iristen ez den lekuetara iristeko, lan finak egiteko edo urruti, oso urruti dauden ibilgailuak gidatzeko. Gailu telegidaturik aurreratuenak gaur gertutik. Has gaitezen! Berriak ez dira. 1978an honela definitu zituen NASAk robot teleoperatuak. Beso manipulatzaileak, sentsoreak eta nolabaiteko mugikortasun maila duten gailu robotikoak. Giza operadore batek zuzenean edo ordenagailu baten bidez urrunetik kontrolatuak. Gauzak asko aldatu dira ordutik. Era guztietako gailu teleoperatuak ditugu egun. Hainbeste aldatu ez dena ordea, sistema telegidatu hauek erabiltzeko beharrezkoa diren elementuak dira. Operadorea edo teleoperadorea. Urrutiko kontrola egiten duen gizakia da, kasu honetan ni neu. Gailu teleoperatua, guretzat dronea. Interfazea, eskuartean dudan agintea, adibidez. Operadorearen eta gailuaren arteko interakzioa ahalbidetzen duen gailuen multzoa da. Nire droneari informazioa bidaltzeko aukera ematen dit, eta ark bidalitakoa jasotzeko. Kontrol eta komunikazio kanalak. Operadorea eta operatutako gailua elkarren artean komunikatzeko erabilitzen diren seinale eta protokoloak. Alegia, zer hizkuntzatan ulertzen garen nire dronea eta biok. Sentsoreak. Batetik, gailuari berari buruzko informazioa ematen dute. Drone honek adibidez, altitude sentsore bat dauka, abiadura sentsore bat, GPS-a. Bestetik, ingurunea hautemateko sentsoreak ditu. Esate baterako, honek kamera bat du, baina beste drone batzuek kamera termikoak dituzte edo airearen kalitatea neurtu dezakete. Gailu teleoperatu hauen hazkundea eta bilakaera hobeto ulertzeko, gure egunerokoan hartu duten indarra ezagutzeko eta euren aplikazio ezberdinak identifikatzeko, Nagore Guarretxena telekomunikazio ingeniariarengana jo dugu. Berak lagunduko digu, lurrean zein Marten erabili ditzakegun gailu berezi hauek hobeto ezagutzen. Kaixo, Nagore. Bueno, gailu telegidatu ez hitz egin behar dugu. Zuk izan altzen nuen txikitan jostailu, kotxe telegidatu horietako. Bai, izan nuen, goatzen naiz, 6 urtekin, aitak gaina estatu batutatik ekarrita. Kable duna. Ez, kotxe bat, orain daukaguna, hor gordeta dute eta berriz atera dute orain urrengo generaziorako. Funtzionatzen du orain dik, ezta? Funtzionatzen du, bai. Ikusi dugu orain hasieran, ezta? Oinarri berdina dutela gailu telegidatu guztiek, ezta? Baina, erabilera, azken erabilera desberdina, ezta? Zenbat eremutan erabiltzen diren. Pila bat, astemala pixka behiratzen, toki guztietan ditugu lakoak. Adibidez? Hasita nekazaritzatik pixka eta bidez ustak kontrolatzeko, daukagu segurtasuna, industria nola ez. Etxean ere bai, azkenean garbiketarako erabiltzen ditugu. Marka komertzialik ez dugu esango, baina lurrean ibiltzen diren gailu txiki hori, hori ezta? da, logistikan ere bai, paketeak eta mugitzeko, toki guztietan. Inguratuta gaude. Eta geroz eta gehiago datoz. Bai. Zuk gailu telegidatuekin egiten duzulan droneekin hain zuzen, ezta? Zertarako erabiltzen dituzue? Hori da, gu gaude industria eolikoan, orduan egiten dugu haize errotekin lana, konkretuki haize erroten besoak edo palak ikuskatzen ditugu,
hemen mantenimendu eta operazioan oso garrantzitsua da, ikustean makinak bere ehuneko ehuna ematen ari dela, edo nola dabilen operatzen makina hori. Guk egiten duguna da dron batekin, gaina dron hau autonomoa da, beraz bera bakarrik egiten du lan, posizionatzen dugu lurrean, eta bera aireratzen da, egiten du ikuskatzen du makina hori, gaina detektatzen du ze modelo den, eta ze ezaugarri konkretua dituen, eta horrekin behiratzen du gainazareko kalitatea. Urradurarik baduen, edo dena ondo dagoen, lehen hori, edo lehen beste batzutan egiten da pertsonekin, teknikariekin, azkenan igotzen dira dorrera, eta zintzilikatzen dira begiratzera, eta kasu honetan egin dezakegu berdina 8 minututan, beraz asko azkarragoa, eta emaitza asko ere zehatzagoa da. Eta berak bakarrik egiten du. Eta berak bakarrik egiten du. Urrengo bideoan antzeko lana egiten duen gailu bat ezagutuko dugu. Gizakia iritsi ezin daiteken toki batera iristen den gailu telegidatu bat ezagutuko dugu. Ez dizut esango non egiten duen lan, baina toki oso berezia da. Europako espalazio bidezko neutro iturria, SS laburduraz ere ezaguna dena, da Irudiotako eraikin hau. Suediako Lundirian eraikitzen ari diren ikerketa zentro bat da. Amaitzen dutenean, munduko azeleragailu linealik garrantzitsuena izango da. Bere bidez, materian oso barrura sartuko dira ikertzaileak. Eskala subatomikoan aztertuko dituzte materialak. Lanean jartzen dutenean ezinezkoa izango da eremu jakin batzuetara sartzea, eta hortik gailu robotiko teleoperatuek izango duten garrantzia. Gailuak balio dute azkenean urruti dauden gauzak manipulatu ero kontrolatu izateko. Batzutan manipulazio ero kontrol hortan bakarrik monitorizazio bada osa. Urrutia ikustea ikuste baino sentitzea gertatzea. Baina beste askotain behar dugu operatu, hau da, mugitu gauzak, kolokatu, lotu, askatu. Gailu hau instalazio bertan dago kokatuta zona batean, dela bunker antzerako bat. Azkenan egiten dena da, protoia azeleratu egiten da, eta iristen da bunker ontara, eta bunker hortan egoten dira daude leiho batzuk. Leiho horietako bat, hau izango litzateke. Honen funtzioa da, utza egitea bunker horren barruan, porque hor kondizioiek eman behar dira, baina era berean daukan materialagatik lagatzen du pasatzen neutroia. BRTA Aliantzako Tekniker Ikerketa Zentroak leiho berezi hauen mantenimendu lanak egiteko mekanismo robotiko bat diseinatu eta garatu du. Bereziki horretarako ezinbestean. 2 pisutako instalazioa da, beko pisuan jendea egon daiteke, baina denbora murriztu batean, orduan egiten dena da, leiho hau kokatzen da gailu hontan, eta gero igo gailu batek, zulo batetik, iten duna da, igo. Gailu honek egiten ditu egin beharreko operazioak. Leihoa hartu eta atera, eta gero torloju batzuk lotu eta askatu. Bunkerrean egongo diren aluminio bereziko 52 leihoek beraz, garrantzia handia dute partikula azeleragailuaren funtzionamenduan. Beti ondo funtzionatu behar dute, eta horregatik leihoak konpondu edo aldatzeko mekanismoak beti prest egon behar du nahita ez. Gailu hau garatzeko alde batetik diseinu mekanikoa, diseinu elektronikoa, softwarearen diseinua, bizioko lan bate ere bai egonda. Mekanismoa martxan jartzeko interfazea edo kontrol gunea da hau. Operadoreari lana errazteko eta kontrola ziurtatzeko zenbait sentsore ditu, ikusmen artifizialekoak kasu. Honek daukan berezitasunetako bat, guztiz autonomoa dela, eta bizio pixka bat eukitzeko zer egiten ari den, inkorporatu ditugu kamera batzuk, bizioko kamera batzuk, bertan egiten diren operazioak zela egiten ditu jakiteko. Bestela, behin gora igotzen denean, lan eremura, ez dakazu ikusterik zer egiten den bertan. Muturreko kondizioak dituen lan eremua denez, ikertzaileek bereziki egokitu behar izan dute mekanismoa leku horretara. Dena prest dute, eta udazkenean Suedian instalatuko dute. Ez dago esan beharrik, gailu teleoperatuek bideo paroa dute aurretik. Industria zientzian badaude behar asko, gero eta gehiago gaina, deitzen da
manipulazion remota. Da manipulazio remoto hortan da, elementuak mugitu, ez da ize distantzia, ez da ize tamainotakoak, eta gaina prezizioekin. Orduan, asko dago laiteko, lan asko indago, baina asko dago indikiteko. Orduan, hortan gabiltza. Ikusi dugun gailuak eta zuek erabiltzen dituzuenek berdina dutena da biek jakin behar dutela inguruan zer duten, ezta? Sentsorei buruz ari naiz, ezta? Beharrezkoak dituzte gailu telegidatuek sentsoreak. Bai, hortarako diseinatzen dira. Oso importante da gero, gailu bakoitza nun erabiliko den edo ze aplikazio edukiko duen, hortara egokitza erabiliko dituzun sensoreak. Horra azkenean desberdindu daitezke bi sensore mota, bat barne sensoreak edo aparailu edo dronari edo urrutitik kontrolatzen ari geran horri buruzko informazioa ematen digutenak, bai nola dago bateria, nola daukaten, ze temperatura maila daukaten, presioa, segun nun lana egiten ari naizen, eta bestaldetik, berak egin behar duen lanarekin zer ikusia daukaten kanpoko sensore horiek. Ari banaiz adibidez, lehenoko kasuan ikuskatzen pala bat, aerosorgailu baten pala bat, oso importantea da kamarak, gaina kamarak prezisio edo handikoak, GPS-a, jakiteko nun nago nire dronaren kokapen zehatza, gero giroskopioak eta kombinatzeko nun nagoen, eta horako. Itsasoaren sekretuak ezagutu eta ikertzeko, espedizio handiak egin ohi dira, antolaketa oso konplexukoak. Baina teknologiaren aurrerapenari esker, tresna arinagoak garatu dira zientzialarientzat oso baliagarriak izan daitezkeenak. Esate baterako, honako hau, glider bat da, urazpiko ibilgailu edo planeagailu autonomo telegidatua. Aztin, bi dauzkate, Sixili eta Mari. Arrantza sektoreko kanpainetan erabili dituzte. Batean, antxoa jubenilaren biomasaren azterketan lagundu dute eta bestean berdelaren abundantziarenean. Itsasoan askatu eta sentsoreen bidez, parametro eta informazio ezberdinak neurtu eta bidaltzen dituzte. Jaso nahi diren datuen araberako sentsoreak instalatzen dizkiete ikertzaileek. 3 buru desberdin ditugu. Bat izango litzateke sonda akustiko bat eta CTD, temperatura eta salinidadea neurtzen duen beste sentsore batekin. Eta beste 2 buruak nahiko antzekoak dira beraien artean, eta gehiago daude orientatuta variable biologiko, kimiko, fisikoak aztertzeko. Ozeanografia operazional deritzona ikertzeko gehiago. Noski ez dago oraindikan, barkutan doan sensorikaren pareko kalitate eta neurketa mailan, baina oso erantzun onak ematen ari da. Beste abantaila batzuk ere badituzte tresna hauek. Ez dute helizerik eta ez dute erregai fosilik erabiltzen, beraz, bere karbono aztarna zero da. Garraiatzen du itsasoan barrena dentsitate aldaketei esker. Horretarako ditu eragingailu desberdinak, gora eta bera igotzeko puxika moduko bat betetzen du olioz edo ustutzen du, eta aurrera eta ezker eskubira joateko esango genukena bateriak erdian ditu eta rail baten gainean mugitzen dira aurrera atzera,
eta ezker eskubian geluan esango genukena. Ureratu aurretik gliderra kalibratu egiten dute oreka mantendu dezan. Ondoren jaso nahi diren datuen arabera buru bat edo beste eransten diote eta egin behar duen lanaren araberako konfigurazioa. Ibilgailua aste luzez egon daiteke itsasoan, baina 8 orduan behin urazalera igotzen da jasotako datuak bidaltzeko. Hori da hain zuzen behar izan ezkero konfigurazioan aldaketak egiteko unea. Izan ere, ibilgailu hau telegidatua da. Saiatzen gera uretaratu aurretikan programa batekin misioa gutxi gora bera ja definituta uzten. Uretan da honean daukagun harreman bakarra satelite bidezko harremana da. Momentu hori aprobetxatzen dugu guk berarekin harremanetan jartzeko eta esateko aizu. Honera joan beharrean, puntu honetara mugitu eta sakonera honetara. Abiadura honetara aldatu eta angulo hau gehiago zuzendu edo dena delakoa. Aurtengo udan itsasoaren aldaketa fisiko, kimiko eta biologikoak aztertzen aritu dira. Temperatura, gazitasuna eta suspensioan dagoen materia organikoa neurtzen aritu dira. Itsasoaren osasun egoera ezagutzeko. Oraintxe, glider bat ikusi dugu, horrela esaten da, eta glider edo gailu telegidatu hori programatu egin behar da guk nahi dugun tokira joateko, ezta? Beste gailu teleoperatu batzuk ordea, ia zuzenean maneiatu behar dira, ezta? Gailu telegidatuek badute autonomia maila ezberdina, ezta? Bai, hori da. Eta pixka bat diseinatzen ditugu edo diseinatzen dira horren arabera ere. Batzuetan interesatuko da daukan aplikazioagatik berak alden gehiena berak egitea. Orduan, kasu hortan pentsatu behar duguna erabiltzen dugun interfazea izango da gehien bat bera autonomoa izan dadin. Nik eman behar diot misioa, azkena, ze helburu bete behar duen. Eta gero beste puntan edo estaldean edukiko genituzke operatuak manualki, hau da pertsona batek, teknikari batek aginduak denbora realean emango dizkionean. Hori ere aldatzen ari da, ezta? Pixka bat errazte aldera izan daiteke garai batean adibidez robot bati joan eskuinetara esateko programazio bat jakin behartzen, ezta? Orain simplifikatzen ari da aginduak emateko modua edo teknologia. Hori da, operadoreak edo teknikariak ez du jakin beharrain beste teknika edo detaila programazioan, baizik eta oso ondo maneiatzen gauza hori. Zer behar deten eta nola lortzen dut hori. Autonomia mailaren arabera. Oso autonoma izan behar badu, bai edo bai programazio bat eukiko beharko du, eta berak jakin beharko du, hau gertatzen bada, edo hemen ikusten badet, aurrera banoa eta ikusten badet pareta bat daukatela, eskuira jo behar dut. Hori jakin behar du, eta aurretik... Eta hori programazioa da. Hori programazioa da. Hala ere, gailuaren arabera interfazeak ezberdinak izango dira, ez da berdina izango, adibidez, kontenedoreak garraiatzen dituen barku handi bat, eta bezakit adibidez, ebakuntzak egiteko doitasun handi eskatzen duen gailu bat, ez da? Hori da, adibidez, kontenedoren kasuan behar dezuna da, denbora realean bai ongi ikusi zeiten ari zaren, hori importantea da, beraz feedback hori eduki behar dezu, eta gero fisikoki, ez dakit, zerbait erantzungo duna, zure mugimenduari errex eta argi erantzungo diona. Bakuntza baten kasuan, behar dezu oso zehatza, zerbait oso zehatza, eta feedback hori jaso momentuan bertan. Momentuan bertan, eta oso aleta zehatzen, horra dibidez sensore aptikoak edo badira, nun ematen duten feedback hori, pantalla batean ikusi ordez, ez dakit, bihotza, ez dakit zenbat daukaten edo odolaren presioa ekiz den, lortzen dut zentzumen bidez. Feedback hori ematen dit nire zentzumenetara, presio desberdinen bidez, edo mugimenduaren bidez, edo vibrazioaren bidez, ematen dit kasi sentitzen egongo banintz bezala operatzen edo maneiatzen ari nahi zen. Gailuaren eta beti behar duen funtzioaren araberakoa izango da beraz, ez da? Beti. Duela ia 50 urte erabili zen lehen aldiz robot bat ebakuntza gela batean.
Orduan zientzia fikzioa zirudiena hasiera besterik etzen. Harrezkero kirurgia robotak ezinbestekoak bilakatu baitira zenbait ebakuntzatarako. Menderdi geroago horien erabilera erabat normalizatu da, eta dagoeneko posible da ebakuntza bat egitea baita beste kontinente batetik ere. Urrunetik gidatu daitezkeen roboten arloan, teknalia bere hondarralea jartzen ari da, bereziki osasun arloan hain zuzen ere. Adibidez egin dugu entsaio bat, ez kirurgiaren ingurumenean, baino ekografia aplikazio batean, non mediku esperto batek Bilbotik robot bat mugituz, Portugalen zegoen pazientea edo, haren irudiak jasoz. Ekografiarena adibide bat besterik ez da izan. Teknaliaren Donostiako laborategietan ebakuntza gelara salto egiteko prest dagoen robot bat dute. Hau ere urrutira lanean aritzeko prestatuta dago. Hemen dakagu mediku bat edonon dagona, beste leku batean egin dezakela zirugia. Leku berean, hemen bezala hemen dakagu kontsola eta joystick hauekin hemen bertan, eta robotaren ondoan, baina hau izan daiteke beste sala batean edo beste herrialde batean. Egunero erabiltzen dugun internet sarearen bidez, kontrol remoto hau egin dezakegu leku batetik bestera. Errealitatea areagotuko betaurrekoen bidez, zirujauak operatu beharreko pazientearen gorputzatala edo organoa ikusiko luke. Eta joystick bat eta pedal baten bitartez, beso robotikoak manipulatuko lituzke. Robot hauen ezaugarri berezia da sentsore haptikoak erabiltzen dituztela, medikuari ukimen sentsazioa helarazteko. Testura desberdinetako materialekin entrenatzen da, horrela, badaki zenbat indar egin behar duen kasu bakoitzean. Joystickaren bidez saiatzen gea sentsazio taktilaiek mantentzen, baina noski konexioarengatik eta retardoengatik ezin da fundamentaki hain sensazio taktila ona izan. Saiatzen gea beste modu batzuetan galera hori konpensatzen. Bai bisualki irudietan informazio gehiago sartzen, eta kasu batzuetan ere bai agian elektroestimulazioa erabiliz, igual besoan mikroelektrodo batzuekin beste informazio batzuk saiatzen hortik zirujauari ematia. Orain arte, sabeleko ebakuntza laparoskopikoak egiteko erabili dira horrelako robotak. Izan ere, malgutasun handia eskaintzen dute behar diren tresnak eransteko. Ebakuntza luzeetarako egokiak dira gainera. Zirugia laparoskopiko robotikoan, zirujauak dago eserita kontsola batean, ergonomikoki pentsatua dagona, eta naiz eta zirugia oso luzea izan, asko zerosoago dago eta hobeto egin dezake. Eta gero, teknologia robotikak ere lagundu diezaioke mugimenduak prezisio handiarekin egiten, edo adibidez dardarak kentzen. Teknologia hau zabaltzen bada, pazienteentzat ere abantaila handia izango da ebakuntza egitera zirujau espezialista dagoen ospitaleraino joan behar ez izatea. Uhin elektromagnetikoek minbizia sortzen dute? Ez denek. Uhin elektromagnetikoak frekuentziaren arabera sailkatzen dira. Frekuentzia altuetakoek, ala nola erradiografietako isa izpiek eta espazioan dabiltzan gama izpiek, bai, erradiazio ionizatzailea sortzen dute, eta gure zeluletan aldaketak eragiteko gai dira. Baina mikrouhinek, telefono mugikorren irrati frekuentziek edo urrutiko agintearen argi infragorriak erradiazio ez ionizatzailea sortzen dute. 2000 ikerketatik gora egin ondoren, zientziak argi dauka. Etxetresnen erradiazioak ez du minbizirik sortzen.
Ikusi dugu zeintzuk diren gailu telegidatuen elementuak edo osagaiak, baina gelditzen zaigu jakitea elementu horiek elkarren artean nola komunikatzen diren, ezta? Komunikatu behar dutelako, ezta? Ulertu behar dutelako elkar. Hor, komunikazio sistemetan bereiztu ditzakegu bi bloke edo bi ideia nagusi. Bat komunikazio kanala eta bestea komunikazio protokoloak. Denok ezagutzen duen eskutitz batekin konparatzen badegu, adibidez, karta postal batekin. Posta zerbitzua, eskutitz hori garraiatuko nire etxetik edo buzoitik zure gana, zuri bidaltzen badizut, garraiatuko duen zerbitzu hori, izango litzateke kanala, posta zerbitzua. Eskutitza bera, hau da, hor arau batzuk daude, eskutitz bat idazten dezunean hartzailea toki batean idatzi behar dugu, igorlea beste toki batean, postazal batean sartzen dugu dena, adosten dugu ze hizkuntzetan hitz egingo dugu gure artean. Garrantzitsua. Garrantzitsua. Hori izango litzateke komunikazio protokoloa. Orduan daude, bai kanal desberdin asko eta bai komunikazio protokolo desberdinak. Kanaletan hitz egin da, adibidez, gehien oinarrizkoena goazen esatea, irrati frekuentzia izango litzateke. Erabiltzen da distantzia ertain edo motzetarako. Daude beste kasu batzuk distantzia oraindik motzetaragoko erabiltzen duguna, adibidez Bluetootha. Ezakit bateria adibidez edo energia konsumo oso txikiak ditugun kasuetan Zigbee badaukagu, distantzia oso urrunekoetan ez dugu irrati frekuentzia beti erabiltzen, satelitea erabili daiteke. Eta hizkuntza asko edo protokolo asko daude gailu telegidatuen munduan? Badaude estandarizatuagoak eta gutxiago direnak, eta gero ere badaude hoien artean pixkat traduktore lana egiten dutenak. Komunikazioan denbora ere garrantzitsua da, ez da? Alegia, mezu bat toki batetik bestera, mezu edo agindu bat iristeko behar duen denbora. Latentzia kritikoa da, ez da? Denbora baino gehiago atzerapena, esango nuke, latentzia da atzerapen bat. Aplikazio askotan behar dut momentuko erantzuna, beraz, denbora realeko erantzun bat, hor latentzia 0 edo aldean gutxiena, eta beste batzuetan ez da inkritikoa agian momentuan jasotzea erantzun hori. Orduan, hor beti ere ekilibrio hori bilatu dezake. Adibidez, non da kritikoa latentzia? Lehenoko adibidera junda, operazio kirurgiko batean adibidez, hor bai edo bai jakin behar dut erantzuna. Bukatzeko, zeintzuk dira gailu telegidatuen erronkak etorkizunera begira? Adibidez, latentzia orain aipatu dugun bat hori importantea da, baita ere ze eremutan gaudenaren arabera interferentzia izan daiteke, hori ere landu behar da, konsumo energetikoa, esango nuke, batez ere bateria duten gailuetan. Dron batek adibidez, bateria dauka, bateria jartzen diozunera murriztua da. Eta etorkizuna aipatu dudanez, zer gailu telegidatu ikustea gustatuko litzaizuko, ze jostailuzko kotxe txiki? Nik, gailua ezakit, baina interfazea kuriosidade asko sortzen diten gauza bat, da garunarekin kontrolatzen diren gailuak. Eta hori ere egiten da? Badaude proba batzuk egin da. Hau da, ez ahotsarekin eta begiarekin iruditzen zaitela. Pentsamenduarekin. Bakarrik hola egon eta pentsatzea hau eta hori nahi dat eta berak egitea hori iruditzen zait, nik hori ikusi eta probatu nahiko nuke. Eskerrik asko nagore. Zuei. Bukatu da gaurkoa, baina lasai dagoeneko ari gara hurrengo saioak lantzen. Eta ez dago ondo guk esatea, baina itxura ederra dute. Neandertalen aurpegi berria ezagutuko dugu, hartzaren atzetik ibiliko gara Pirinioetan eta Aingira Bila ibaian. Musikaz gozatuko dugu. Ekainera arte zuekin izango gaituzue astero zientzia eduki gehiagorekin. Denboraldia hasi besterik ez da egin. Datorren astera arte, ondo izan, agur!